Diseñako teoria batek ari ikusezin bati buruz hitz egiten du. Elkar topatzeko patua duten pertsonak lotzen dituen ari bati buruz. Zentroan pentsatzen dugu, eta zer gertatzen da ari horrek pertsonak bakarrik ez baditu lotzen? Eta istorioak, auzoak, saltokiak ere lotuko balitu? Eta zentroaneko saltokin artean mugitzen den koloretako ari bat existituko balitz? Hiriari kolorea ematen dion ari bat, liburu denda batetik, arropa denda batera doana, lore denda batetik, zapata denda batera. Erosketan dabilen eskutik, zaintzen duen eskure igarotzen dena. Egunero, ahaleginez ateak irekitzen dituztenak, lotzen dituen ari bat. Zure izenez, agurtzen zaituztenak, auzoa biziz eta kolorez betetzen dutenak, arreta emateko duten artearekin. Ari horiek errealak balira, sare bihurtuko liratek. Hiri hau sostengatzen duen sare bat, tokiko merkataritzaz, konfiantzaz eta komunitateaz egindako sare bat. Hemengo saltokietan erosten duzun bakoitzean ez duzu soilik erosketa egiten. Ari ikusezin horren parte bihurtzen zara. Eta horregatik, ari horri jarraitu nahi diogu. Tira egin nahi diogu. Denda batetik bestera, istorio batetik bestera. Gure saltokien atzean dagoena erakusteko. Koloretako ari honek lotzen dituen saltoki guztiak ezagutu nahi dituzu? Jarraitu gure sare sozialak, guztiak aurkeztuko dizkizugu.